got old, one generation got sold, this generation got no destination to hold. Pick up the pride, hey, now it's time for you and me. Got a revolution, hey, come on now, mama. Kaixo, Ima, aspaldiko, zer moduz? Kaixo, ondo, eta zu? Ongi. Aizu, Ima, gaur egun evidentea dirudi ikastoletan euskaraz egitea, baina hori ez da beti horrela izan, eta leku guztietan ere ez da berdin gertatzen, ezta? Ez da gutxiago ere. Lehenengo ikastolak edo lehenengo saiakerak egin zirenean hizkuntza etzan euskaraz ematen. Euskara irakatsi egiten zen, beste hizkuntza bat bezala, eta horrela jarraitzea ere bazegoen. Eta gaur egun ere beste hizkuntza gutxitu batzuetara begiratzen baldin badugu, asko eta asko ez daude hezkuntza sisteman sartuta. Aizu, eta garai hartako gurasoek nola hartu zuten euskara hutsezko irakaskuntzaren aldeko erabaki hori? Ia esan ez dakit, beti iruditu zait oso erabaki ausarta eta garaian zegoen ikuspegiarekiko eta giro soziala, hizkuntzen inguruan zeuden ideologiak ikusita eta batez ere euskararen inguruan oso ausarta gurasoen aldetik. Gaur egun garbi daukagu, baina garai hartan ez. Eta irakasleen aldetik ere erronka hori hartzea ere ausardia, ze azken batean erantzukizun handia izan zen. Garai hartan ez zekiten proiektu horren etorkizuna zein izango zen. Eta azken batean beraien seme-alaben etorkizuna zegoen esku artean. Hasiera batean ume euskalduna bakarrik ibili ziren, ezta? Bai, hasiera batean ikastolak sortu ziren, etxetik euskaldunak ziren umeei euskarazko hezkuntza eskaintzeko. Nahiko azkar edo berehala hasi ziren ikastoletara hurbiltzen familia erdaldunetako umeak, hau da, euskara galduta zuten familietako umeak. Eta aldi berean hasi ziren sortzen eremu erdaldunetan ikastolak. Orduan ikastolentzat ere erronka bat izan zen hori. Galdera nagusia edo erronka zen, nola euskaldundu edo nola irakatsi euskara ume hauei. Hala ere, oraindik ere batzuetan badirudi ikastoletan euskara besterik ez dela erakusten, baina beste hizkuntzek ere badute bere lekua. Bai, aspalditik, 80. hamarkadatik, ikastolaetan euskara da hizkuntza nagusia, beti izan da eta beti izango da, lanerako, funtzionamendurako, irakaskuntzarako, baina beste hizkuntza batzuk ere irakasten ditugu eta erabiltzen ditugu. Eta une honetan ikastoletatik ateratzen diren umeak, une honetan eta aspalditxo, euskaraz hitz egiten dute gazteleraz, ingelesez eta batzuk frantsesez. Baina leku batzuetan euskara eta ingelesa bateragarriak ezpaliera bezala aipatzen dituzte. Bai, batez ere Nafarroan esango nukenik horrelako mezuak asko erabiltzen ari direla, ez? Dikotomia faltsu hori edo aukeratu behar hori egia ez dena. Badirudi, ikastolara junda euskara ikasiko dutela, baina beste hizkuntza batzuk ikasi nahi balin baditugu, beste eredu batzuetara hurbildu behar garela. Eta hori gainditzea importantea da, azken batean bai Nafarroan, eremu erdaldunetan, ez dakit, Tutera eta Falla, Lizarra bera, ez? Ikastola horiek funtsezkoak dira, Arabar, Errioxakoak ere funtsezkoak diren bezala, ez? Aizu, Ima, eta Falla aipatu duzunez, are joko dugu bertako errealitatea ezagutzera. Mila esker! Ara, ikastolek inon meriturik baldin badute, eta Falla bezalako herrietan da. Orain dela 50 bat urte, hemen euskarak ez zuen ia inolako presentziarik. Gaur egun ordea, eta batez ere ikastolaren lanari esker, euskararen ezagupena eta erabilera geroz eta handiagoak dira. Orain duela mende erdi bat ikastola sortu zuen personetako bat ezagutuko dugu. Guazen! Gonna go tell your mother, baby brother, father too. Let them know there's no other. No, there's not another one who'll love you like I do. Tonight, put a light in the window. Feliz, baina noiz eta nola bururatu zitzaizuen, Falla bezalako herri batean ikastola bat sortzea? Pues mira, hace aproximadamente 49 años, pues un amigo que se llama Germán Abarbayen vino a montar en la fábrica al Victorio Luzuriaga o Fagor. Y entonces le dije, ¿por qué no aprendemos a euskera? Bueno, ya hablamos todo y el Diputación, el Príncipe de Viana, nos pedía, tenía 8 niños. Mínimo, no sé, mínimo, más era.
y no pudimos encontrar en toda Tafalla más de 7 o la cantidad de gente nacionalista que hay. Eta nola konpondu zineten? Pues nos arreglamos con un hijo mío que tenía 8 meses y lo pusimos como de 3 años o 4 inscrito. Y ahí empezamos en un cuarto que nos dejó el asilo de Tafalla, San Manuel y San Severino. La monjita se portó muy bien y nos dejó un cuarto. Eta hor, ze giro zegoen Tafallan giro horretan ikastolaren inguruan? La gente le gustaba nuestra lengua y nuestra cultura, los alumnos no se atrevía, pues a raíz de la dictadura no se atrevía. Zer zegoen, beldurra? Mucho miedo, hasta el punto de que todos los socios, o casi todos, pues nos daban el recibo, nos pagaban sin nombre y sin nada. Ahí va. Entonces no podía haber una contabilidad, todo un zaguto iba, y ahí iba. Eta dirua nondik lortzen zenuten? Primero de los socios, teníamos 80 y tantos socios empezamos, teníamos 100 y pico. Lo que pasa, ya te digo, no te daba nadie, o casi nadie, el dinero en mano, o sea, en nombre. Si no venían a la imprenta, había un zaguto y ya, oye, y te he dejado. Felix, eta zuk zer sentitzen duzu hemen gaur egun horren beste aurreikusitakoan? Bueno, pues para mí esto no tiene palabras. Esta es la emoción, no puedo ni decirlo ahora mismo. De la nada, de 8 criaturas, a ver esto, y lo que va viniendo, bueno, eso es una gloria bendita. El cambio ha sido total, porque como os he dicho antes, de empezar con 7,5 a verlo estás viendo, ha salido mucha gente con mucha cultura. Y yo pienso que eso no tiene envidia a ningún colegio. Eta horietako norbait ezagutu dezakegu? Sí, podemos ir un momentito a la plaza y ahí he visto a la garaxi estaba. Guaza ba? Vamos a ver. Oh, the shark, babe, has such teeth, dear, and it shows them pearly white. Just a jackknife has old Maggie Heath, babe, and it keeps it out of sight. You know when that shark bites with it Hombre, mira, ahí te agarra así. Ahí ba, garazi. scarlet billows. Apa. Zer moduz? Ongi. Fancy gloves, though, wears old Maggie Heath, babe. So there's never a trace of red. Now on the sidewalk, ooh, Sunday Garazi, morning, orduan, zu Tafallakoa zara, ikastolako ikasle hoia eta itzultzailea. Ontxo bada zerbait, Bai, nik jaso nuen Euskara etxean, eta gero hasi nintzen 3 urterekin ikastolan, eta hor izan nintzen DBH bukatu arte. Aha. Eta gero Euskaraz ikasten segitu nahi bazen nuen, baina Iruñera joan behartzen nuen institutora. Baina, bueno, gero izan nintzen, bai, Gasteizen eta Donostin ikasten, eta hor konturatu nintzen, herri euskaldunetako jendeak baduela halako jarrera bat euskara ofiziala ez den eremuko jendearekiko, ez? Eta da, beren begietara edo gara biktimak, edo gara heroiak. Guk beti diogu, ez dugula ez bata ez bestea izan nahi, ez dugu nahi euskarak berezi egiterik, baizik eta erabiltza bestea mundu guztiak amaizkuntza darabilen bezala, modu oharkabean eta azkenean tresna izatea besterik ez. Eta zuk noiz eta nun erabiltzen zenuen euskara? Ikastolakin beti lotu izan dugu, ez, ikastolakin euskara, baina gero ere kalean gure artean ere bai. Irakaskuntzan jarri izan da pisu handia, baina gero sortu behar dira bestelako erabilera eremuak batez ere Tafalla bezalako herri baten, ez? Eta adibidez ikusten dut gure belaunaldiak eta baita aurrekoek ere bazuten abantaila bat, oraingo umeek ez dutena. Zein? Marrazki bizidunena. Guk ikusten genuen, songok ikusten genuen, sintxan ikusten genuen euskaraz, eta hori oso garrantzitsua da, batez ere, gero eskolaz kanpo euskaraz mintzatzeko edo entzuteko aukera ez duten umeentzat, eta gaur egun hori galdu da, gaur egun ez da iristen seinalea. Ez du Garazi, zer suposatu du ikastolak Tafallako herriarentzat? Asko, ez? Aurra pauso handia, izan ere duela markada batzuk oso urria zen euskararen presentzia hemen herrian. Gainera ez dugu ahaztu behar Nafarroko gobernuak daukan jarrera, lehen aipatutako ETB-ren adibidea, kasu garbia da, hori ere erabaki politiko bat delako. Horregatik
administrazioa kontra dagoenean, ematen diren urratsoro txikia izanagatik ere, aurrera pauso handia da edo benetan estimatzen dugu. Aizu, eta zu itzultzailea izan da, izango duzu oroitzapenen bat euskararekin lotutakoa, ez? Gogoan dut gustatzen ditzala asko aditzak eta disekzionatzea. Bai, egiten genuen hartuke eta hori alera da, orainaldia, 3. pertsona, ez alako gustatzen zaizkidan, bai. Bai.